Wearing nothing is divine. Naked is a state of mind. I take things off to clear my head, to say the things I haven't said. Live inside the elements. The earth and sky are my best friends. Water is the evidence that washes me from end to end. Choice I tried to make, not a thought I couldn't take. Something told me it was time to give you yours and leave me mine. The vision started to be clear. I watched the sunlight coming near. I knew the day, I knew the night. I knew I could regain my sight. Aste brunetan emakume txantrako emakume feministok martxaren txortzia ospatzen eta aldarrikatzen daramagu azterburu osoa. Atzo goizean, bueno, guardian hasi ginen bazkaritxo batekin, hor gure arteko konplizitateak posapurtxu bat sakontzeko edo indartzeko. Horren astean egin genuen kalejira bat ausotik, hor kale okupatu genuen, askotan debekatzen diguten espazio hori okupatu genuen, koloreztatu genuen apurtxu bat ere ausoa, gure leloekin, gure aldarrikapenekin, eta gero jai giroan bukatu genuen eguna bai DJ-ekin, baina bai hainbat plazetan presente egon ginen bai, azkenean gure aldarrikapenak eta bueno, hori kalearen okupazioa egiten, ze azkenean emakumeok historikoki eremu pribatuan kokatu gaituzte. Eta gaur hemen, ba, bukaera ematen diogu martxoaren 8 honi, kontzentra honetan, mendik hasiko da orain kale jira Iruñako manira, eta magitan, pues, dituko gara Iruñerriako gainontzeko emakumeekin martxoaren 8 Aurtengo leloa, aldaketa feminista izango da, lasterra izan da, argi dago aldaketa garaia batean gaudela, krisi estruktural honetatik emakumeok ez garaterako feminismoan ez bada oinarritzen denon artean erikiko dugun aldaketa hori, eta horrezagatik ba, txantratik ere aldarrikatzen dugu feminismoan oinarritutako aldaketa bat izan behar dela.